Santu izenean, amen. Jaun, zurekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin bezan gotoiuz. Hoi jainko, zure ardura miragarriaz, aingeru sartuak bidali dizkiguzu gu zaintzeko. Apalik eskatzen dizugu izan dezagula aldi oro aingeru babesa, eta poztu daitezela haiekin zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldiketan. Amen. Daniel profetaren liburutik. Nik Danielek ikuskaria izan duen gabez. Begira egoela tronu batzuk jarri zituzten eta gizon zahar bat iseri zen. Haren soinekoa elurra bezain zuri, buruko hilea artilea bezain garbi. Haren aukia eta gurbilak sugar kiskal berri. Suzko ibaia ateratzen zen haren aurretik. Jendetza izugarria zuen sarbitzari. Milaka eta milaka zeuden haren aurrean zutik. Auzia hasi eta zabaldu ziren liburuak. Nire gau ikuskarian, gizasemia antzeko bat ikusi duen zeruko odeietan etortzen. Gizon zaharraren gana hurbildu zenean, beroni aurkeztu zioten. Agintean, haintza eta erregetza eman zioten. Herri, nazio eta hizkuntza guztietako jendeak zerbitzatzen zuen. Haren agintea betierekoa ez da inoiz bukatuko. Haren erregetza ez da inoiz ondatuko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Eskerrak ematen dizkizut jauna, bihotz-bihotzez, nire hitzak entzun dituzulako. Kantuz goratzen zaitut aingeruen aurrean eta zure tenplu santurantz begira auspesten naiz. Eresiko dizut jauna aingeruen aurrean. Eskerrak emango dizkizute jauna munduko errege guztiek, zure ahoko hitzak entzutean. Kantuz ospatuko dituzte jaunaren bidean. Handia da jaunaren ospea benetan. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, haintza zuri jauna. Une hartan hurbildu zitzaizkion ikasleak Jesusi eta galdetu zioten, nor da handiena zeruetako erreinuan. Jesusek hautso bat deitu haien artean jarri eta esan zien, benetan diozuet, aldatu, eta aurren antzeko bihurtzen ez bazerate, ez zerate sartuko zeruetako erreinuan. Beraz, bere burua aurren antzera apaltzen duena, hori da zeruetako erreinuan handiena, eta honelako aur bat nire izenean onartzen duenak, ni onartzen nau. Kontuz, ez dezazuela txiki hauetako inor gutxietsi. Zeren egia esan, hauen aingeruak zeruko nire itaren aurpegia ikusten ari baitira etengabe zeruan. Jaunak, esanak, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan elizak aingeru zaindariak gogoan hartzen ditu. Esan genezake, liturgiak nolabait egiaztatzen duela gure tradizioan, gure negozioan kontutan ukitzen ditugun aingeru zaindari hauek. Aingeruen inguruan, beti aipatzen dugun bezala, 3 eginkizun batez ere ukitzen dituzte aingeruek. Lehenengoa, jainkoa gurtzea. Jainkoa gurtzen dute aingeruek. Eta hor ere, ejemplu ematen digute guk ere gurtu behar dugulako jainkoa. Bigarrenik, aingeruak mezulari dira. Eta zuzen ere, aingeru izena hortik dator. Griegoz, aingeru edo angelos edo esan edulako mezua edo mezularia.
esan zion bezala, izango zela Jainkoaren ama, salbatzailearen ama, edo Miguelek esaten digun bezala, nor Jainkoikoa bezala, edo aingeruak mezulariak ditugu. Eta hirugarren eginkizuna, aingeruen hirugarren eginkizuna, gu babestea, gu zaintzea da. Eta gutako bakoitzak, esate batean horregatik usabidein eskatzen dugu, Euskal Herria zaintzeko, Euskal Herria gordetzeko gaitz guztietatik. Baina aingeru guztiek eukitzen dute eginkizun hau. Eta liturgian ospatzen ari geran gaur da, gutako bakoitzak badegula aingeru zaindari bat, aingeru guardako bat, gordetzen gaituena, zaintzen gaituena gaitz guztietatik. Eta horixe da, gaurkoan, gogoan eukitzen duguna, eta akordatzen gara, aingeruetaz, haien gandik ikasi behar dugu Jainkoa adoratzen, Jainkoaren tokian jartzen, eta haien ere laguntza eskatzen. Horixe da gaurkoan egiten duguna bereziki. Aingeruei eskatuz, bakoitzak norberak bere aingeru zaindariari zaindu ditzala gaitz guztietatik. Eta horrek, eta horrekin bukatuko dut, eman behar dugu halako patxada, halako lasaitasuna. Hori da Jainkoaren borondatea, senti gaitezela babestuak, lagunduak, zainduak. Onar jauna, aingeru santuen omenez, egiten dizugu eskaintza. Egizu honez izan ditzagula beti gure ondoan, oraingo arriskuetatik atera eta betiko bizira irits daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak, jaunak dauzkagu. Eskerrak Jainkoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri ona eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu Jainkoiko ahal guztigun beti ereko horri. Eta zure onditasunak gorestea aingeruak eta goi aingeruak ospatzean. Hoiei ematen diegun ospeak zu goresten zaitu jauna eta hoiei etortzen diegun edartasunak erakusten digu zu dorrerabeko bazera da. Eta izaki guztiak baino goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, du aingeruen taldeak zure santutasunak goresten, eta haiekin batean guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, zelurrak beterik dauzkazure bizdirak osana zeru gehienetan, berinkatua jaunaren izenean datorrena osana zeru gehienetan. Santu zera gai jauna eta santutasun guztiaren etorri. Egitzazua da santu egia doa zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskarrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuen zatu magoena. Era berean, Nafarroakoan kaniz harturik behar izan eskarrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kaniz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori gari. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zugarriz etorri arte, hau dugu garriona. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, bizia erogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez.
Adarean zure sarbitzari hartu dituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egite izana. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure gotzai eta aita santuarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean jatiren gure semeak eta hildako guztiak ere, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizakizki guarren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Toatxoarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure aniskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzago Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko altuz duen horri Espiritu Santuarekin batean, oso eta egitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen digun ezkero, ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu ditzetik. Atera gaitzazu jauna gaitza guztietatik, emain duzu pakea gure egunotan, zure errukilein eskar pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaino dela. Zurea dezuera gitza, zurea osko eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emain zure elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi behizterak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Eman zure pakea ekarri. Jangoikoaren gindotxa, zuk entzen dezu mundiko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren gindotxa, zuk entzen dezu mundiko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren gindotxa, zuk entzen dezu mundiko pekatua, eman duzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren gindotxa munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun, otoruz. Zeruta sakramentuaz jarraitu gaituzu jauna, betiko bizirako. Arren eskatzen duzugu gida gaintzazura ikenuen laguntzaz, salbamenaren eta bakearen bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituekin berika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak, jangoikoari.